lan edo nauzue, eta bideo honen bitartez eman nahi dizuet urtarrilean ikasi kantolatu duen eta nik emanen dudan laborategiaren berri. Zertaz mintzatuko naizen eta zeintzuk izango diren nagusiki nire helburuak, zuen interesekoa izatekotan, plazer handiz partekatuko balako zuekin. Lau, arratsaldetxo hoietako denbora. Izenburuan bertan dago, ikastaroaren mintzagaia izanen dela nagusiki printzipio pedagogikoak. Zergatik nahi izan dut hori ekarri, nolabait esan mai gainera. Iruditzen zaidalako askotan eskola eraldaketaz ari garenean, jotzen dugula gehiegi eskola den hori hobetzera, erreformatzera. Erreformismoan erortzen garela, benetako eraldaketa, nolabait esan, edo benetako eraldaketaren aukera zapuztuz, ezta? Eta iruditzen zait benetako aldaketa etorriko litzatekeela nagusiki, eskola den hori kuestionatzetik edo auzitan jartzetik bertan dauden pixka bat ikusten ez ditugun, baina erraietatik eragiten duten kurrikulum ezkutuaren elementu horiek eta antzeman beharko genituzke eta ikusi hor nola egiten duen eskolak askotan ikusten ez dugun zerbaiten transmisio, ezta? Alde batetik horretaz nahiko nuke gogoeta egin, eta bigarrenik, eta oso garrantzitsua iruditzen zait, heziketa librearen aldeko diskurso bat edo nahi nuke helarazi, zergatik, askatasunaren balioa edo askatasuna printzipio gorena izan behar dela edo zein bizitza, ekintza planteatzen dugunean, iruditzen zait hori zalantzan jarrez daitekeen gauza dela, eta baina oraindik asko dago askatasunari buruz esateko eta iruditzen zait pasagarela behar bada autoritarismo gehiagizkotik, pasagarela askatasunaren kontzeptua ez oso ongi ulertzera eta beraz askotan badago halako desorden moduko bat, kaos moduko bat, ez zaiona bat ere komeni askatasunari. Eta horretaz guztiaz ere, pixka bat gauza batzuk argitzea edo iruditzen zait gomendagarria, komenigarria eta beharrezkoa, bai? Eta azkenik, aurrekin eta gaztetxoekin nola aritu behar dugun, pixka bat haurtzaroaren kulturari buruz ere zertzelada batzuk eman nahiko nituzke nagusiki, komunitarioki aurrak gure gizartean integratzeak ekarriko guri geuri, ekarriko ligukeen onuraz eta zertzelada batzuk ere emateko. Beraz, gustu baduzue, ni plazer handiz izanen naizuekin.